Bizkaiko harrizarra. Ez da, zelangoa zan, zeratako harri eda hori, ze berezitasun deko ba. Bai, zan honakue, zilindrue total, baina ez zeukene honen modun heldulekurik. Honek abin ikusten heldulekuek. Honek. Bai. Honakorik ez zeuken. Euken, hemen azpien, honako zulotxo bat, luzotxo egolan, tak? Eta zan, jasotzeko edi desberdin ezan, domenituen atzerati ez zeden, eta hemen azpitik ez duten holan. Eta kiputxe konturetu ziren, hola baina asko salderra zeue, harrexen egin duten modun aurrera bota, eta ordu, zuti etzen dozu nien, guk esatzen hori, abiadura hori, belotxe abili imoteko, askoz belotxia egeixen imoteko harrexen begien, eta ordu, alterofilia hori arrankada hori forti hori, harrexen behin omiako fuerte, gero errazak iratzeko. Eta kiputxek hasi ziren aurretik. Bizkaiko lehenako harri zaharra da, azpitik dukena.